Chapela. Lazca o chiqui. Mola mogollón. Eta maño corta. Bere ondón. Iparra gren guitarra, murizaren bizarra, guztiki ningo degu, bertxo saio edarra. James Bond zirika, neskatxe izerika, olako frikadarik enokan ikusita. I lazka o chiqui lo baila así. Bat. Gubita bat. Bi. Epailei. Iru. Aizen bat diru. Lau. Fox alda hau. Fox. Nunda hot dogs. Sei. Mi luzei. Zazpi. Taieski. Andi eta txiki, punki eta hippi, krisi eta guzti, gabiltza ederki. Iturregan patilla, txirritan mozkorra, ta izazu manez, nundezu motorra. Zuk ez jakitea, gauza segurua, handia eta utxea baitezu burua. Txapela, txapela. Nafarro aldean, silbeira proeta, baina gut daukagu, atxunk ere jeta. Manez eta ginzo, zozo eta belea, bikote izateko parerik gabe. Konturatzerako, martxoan gaudela, tat eganakaina nahi dugu txapela. Txapela, txapela. Latza daukat. Bi. Horrotegi. Iru. Beldurra digu. Lau. Ajo kagau. Geurin kosk. Sei. Jarraitu nahi. Zazpi. Nunda legazpi. Amdi eta txiki, bertxo eta triki, krisi eta guzti, gabiltza ederki. Amdi eta txiki, bertxo eta triki, krisi eta guzti, gabiltza ederki. Txapela, txapela. Gabon guztioi, lehen da bizi, etorri gera suplente eta guzi. Titularra gaixo dagolako, desastre hauek arri beharko. Hau miseria, hainola dagoen gabiria, bertxotan ere gure krisia. Martxon bertxora, gonbidapena, ai hau sorpresa eman digutena. Bihotzez eskertzen dugu baina, otsailean jarri ala jaina. Nasturikan, hemen ez alda egutegirikan, martxo hasten da otsailetikan. Hau gure industrialdea degu eta Tales nagoreta atxun berri Ginzta maialen ere etorri Azeta aldea Hau da gabiritar uoldea Gatoz urretxu konkistatzea. Bertxotan ondo aritu asmoz, igo gera tabladura. Behatzi lagun etorri gera, Fox tabernaren barrura. Astea doagu da, eta ez egin duda. Lotxagabekeri osoz. Lehen aldia izanagatik, gerra ematera gatoz. Lehen aldia izanagatik, txarrela